Batanimo jolasarekin natorkizue. Batanimo jolasa 3 urtetik aurrera gomendatuta dago, zorte jolas bat da, eta alturak, animaliak eta zenbakiak landu ditzakegun jolas bat da. Batabof eta Batamiau jolasaren berdina edo antzekoa da, sistema berdina du jolasteko, aldatzen den bakarra dira karten tamaina eta kajaren tamaina, hau pixka bat handiagoa da, eta kartak ere pixka bat handiagoak dira, eta beste jolasetan animali berdinak baditugu, txakurrak edo katuak, jolas honetan animali desberdinak ditugu. Hauekin aprobetxatu dezakegu animalien soinuak lantzeko, animali desberdinak ikasteko, besteak bata miau eta bata guaf erosoak dira agian eramateko, pixkat gutxiago, ez asko baino okupatzen dutelako, eta honek beste aukera batzuk ematen dizkigu. Baino jolasaren dinamika berdina da. Bi jokalari bagina, bi karta multzo egingo genituzke, beti karta kopuru berdinarekin, 3 edo 4 bagina berdin, guztiek karta kopuru berdina, eta karta bat aterako genuke. Kasu hontan, hartza eta txantxangorria. Zein da handiago? Kasu honetan oso esanguratsua da, handiagoa, ez? Hartza duena kartak eramango lituzke. Aprobetxatu dezakegu zenbakiak ere ikasteko 6 eta 2. Animalien soinuak egiteko, txantxangorriana, hartzana, elefantea eta armiarma. Kasu hon-, osea, ez, errinozerontea, barkatu. Kasu hontan ere oso argi dago. Elefantea eta otsoa. Honek eramango luke. Hipopotamoa eta xagutxoa, argi dago ere. Txita eta hartza, panda. Astoa eta katua. Adibidez, imaginatu hemendik hau atera dela. Enpatea. Hemen enpatea ez da animali berdinarekin ematen. Baizik eta altura berdinarekin. Kasu hontan, bi animalia hauek berdina neurtzen omen dute, edo bost zenbakia ikusita ikustegu biak bostean daudela. Ze pasako litzake? Enpate ateratzean, bat animo jokatu beharko genuke, eta karta bat buruz behera jarri, hurrengoa buruz gora, eta animalia handiena atera duenean dunak hemen, karta guztiak eramango lituzke, erdiko karta guztiak. Eta horrela jarraituko genuke, jokalaritako batek karta guzti guztiak irabazi arte. Luze egin daitekenez, beste jolasetan bezala, bat hau eta bat denbora markatu dezakegu, edo bakoitzak rondak o ikusten dezuena. Baina, hau dezue bat animo jolasa. Beraz, badakizue, jolastu, probatu eta gozatu.